Txistulari batentzako salida naturala dena da, dantza talde baten bukatzea eta holaxe esasin ginen, 12-13 urtekin. Ni 12-13 urteko mutikoa eta ni baino 10-15 urte zaharrago jendeakin, ni gainaz orduan arten uste lotxatean itzala, pixkat beldurtuta, baino gero talde giro politia bilatu gendun. Uste bestuario kenduta gainontzeko arlo gehienetan pasa naizela. Ezkenen salsero profesionala izateakin, holako gauza pasatzen dira. Nei batez ere tokatu zait musika aldetiken lan egitea, musikarik bildu, ensaioak eta gero beste lan desente izan dut materialen. Bai, materialak berreskuratzen, konpontzen, material berrik egiten, mendia jundu uste txikik moztu eta holako lanak. Gaur egun ikusten dut, agian talde bezala gehiago funtzionatzen dela. Orduan zegoen musikari taldea eta dantza taldea, kasi bi entidade ezberdin bezala, ensaiotarako eta batez ere emanelteko bakarrik juntatzen ziena. Errepertoriak egin bitxikiri haundik eta batez ere txarangila edo juntatzen ginenean den paso doble bat Veracruz izena zuena eta hola pieza mitiko xamarrak eta baziran. Hainbeste gastatu gendun kalejira bat, trintxerpe, geroztik izango dira 15 urte jo ez detela. Bidai batek azkenen taldea sortzen du. Bidai baten eta batez ere luzea baldin bada momentu onak, momentu txarrak, diskusioak, parrandak denetik izaten da, baina horrek azkenen taldea lotzen laguntzen du eta bidai batetik ateratakoan normalen taldeak beste bizi bat izaten du. Bidaitan lagunak egiten dira eta hori betieko gordetzen da. Etxean beti zailago izaten da estimazioa jasotzea eta kanpoan azkenean euskal dantza berak ere nahiko ikusgarriak izaten dira eta estimazio handia jasotzen da. Hori da etxean igual ikasi behar genduken gauza bat. Bada emanaldi bat gogoangarria, esan litekeena, Galizien Santiago Compostelan egin zana, Jon Olanok eta nik abestu egin behar gendun, eta ni autobuseko bidaian aire akondizionatuekin jendeak ez du sinisten, pentsatzu parrandan izan zela, baina ez aire akondizionatuekin izan zen, ahotsi bare galdurtu nintzen, eta goatzen naiz, emanaldi aurretik igual hartuko nitula bosei bat patxaran, ahotsa rekuperatzen zen, baina ez zuen funtzionatu eta azkenen basokatu de hotzaean eta potroak estutu eta nolabait emanaldia bukatu gendun. Eta emanaldi hortan gehiago izan ziren bitxikerik, adibidez uniformearekin, Joan Marik esan zuen denak txuribeltzez joan behar gendula, eta bat azaldu zen, galtza beltza eta alkandora zuri beharren, galtza zuri pelotarinak eta alkandora beltzakin ere. Zarzuela elkaserio egin zutena, hemen Tolosako Orfeoiekin eta musikarien jantzie, algarrobo bezala ezautzen deuna, artean traje zaharrak zian eta gizonantzako indakoak ez zauden, eta biok istu xamar genduzkan, eta eszenariona iu aurretiken Joan Mariri botoi pare bat lertu zitzaizkion eta nahi ere bai, eta hortxe bildi ginen eszenatokian galtzak txistu jo eta galtzak eutsi ezin egan. Nik batez ere daukat gogon eta oaindiken ere badaukat pena bat, oaintxe 10 urte, 50 urte hurreneko inguru horretan eta azkenean oso lagun onak eta izan diren jende batekin harreman hori gaiztotu egintzala eta pena da, denak azkenean gauza baten alde burrukan nahi geanean olako rollo txarrak eta sortzea, baina azkenen talde baten bizitza da eta talde baten dinamikan dauden gauzak dira. Ni azkenean 12 urtekin udaberrin hasita, udaberrik eman dit nahi jende asko ezautzea, seguraski gaur nire izakera ere dan bezalako izatea, eta batez ere jendea eta lagunak. Nik uste 60 urte bizi irauteko hori ezinbestekoa izan dela eta izango dela. Azkenean talde batean buru garbi bat baldin badago, dinamika hori zailagoa da, baina lagun talde bat sortzen baldin bada asko hobeto funtzionatzen du eta ikusi besteik ez dago. Agian orain dela 15
generazio belanaldi aldaketa batekin lagun talde hori pixka bat hausi egintzan, eta geho zorionez asmatu da gaur egun ikusi bestik ez dago, kalean eozin garaitan udaberriko 15-20 lagun elkarrekin eta lagun talde giro hori, eta poza ematen du berriz asmatu zala lagun talde hori berritzen, eta horre bermatzen du nik uste beste 60 bat urteako taldea. Batzuk funtzionatzen dute esantzagun oso arautu bezala, beste batzuk funtzionamentu libreagoa, baina azkenean denak funtzionatzen dute. Orduan, estilo diferenteak izateak ez du esan nahi bat bestea baino hobea danik, baina nik uste hemen funtzionatu dan bezala lagun giro horretan bai taldearentzako ona dela eta batez ere taldean dagoen personentzako oso aberasgarria dela. Batez ere alde batetik dantzari eta dantza inguruari bizi bat eman diotelako. Baina nik uste askotan iparra galduta dabilela jende asko. Eta azkenen dialektika kontua bakarrik izan diteke. Zuk gauza bat esaten baldin badezu dantza tradizionala dela, egintzazu dantza tradizionala. Eta esaten bazu dantza tradizionalen oinarritzen aizeala, hasi zaitez dantza tradizionaletiken, dantza tradizionalak ongi ikasi, eta gero gainontzeko moldaketak, baina moldaketa horiek saldu behar dira, azkenen moldaketa bezala esan, gure oinarria dantza tradizionala da, baina gauza berri bat egiten nahi gea. Mezue oso sinplea eta garbi da. Seitzeko lanen eta lagun artean orain arte bezala.